Eta sasoi horretan kasureko umeak bazkaltzen eta, bueno, goiz da arratsalde esamoten zen duen klasea? Bai, bai, bai. Eta umeak euren bai. Etxeetara joaten ziren bazkaltzen. Euren etxeetara joaten ziren, guk mugin eskendu nauki jantokirik. Jantoki belako nebin izan. Bai, bai ja, ikastola barria egin ikastola, bai, kooperatiba egin zanean, orduan bai. Ja, hene, edifizio barri eta dana. Eta izan zen leku bet, diretza da leku bet, zoragarria. Txarritoki bazan, gauzetik emoduen. Baina gurasokin zedien lana, zenba lan, zenba lan. Zer izan zen, obra barria egin zen. Obra barria esan egin, hasik edan. Zegoena, barriztu. Baina barriztu, suposatzen zegoen, han zegoen porkeri guztiek entzia, dana, tuberie, bestia, hormak, bueno, lan pillo. Kasureko, han lehenengo urte horretan, ondino edifizio berriak eta egin arte eta, zenbat ikasle gitzi gora bera ara iban zineten erako? Joango ginen, ez dakit, ezin zut esan, iruren. Ja, orduan, baegoan no? Ikasleko puru garrantzitsua, ez da? Bai, ikasleko puru neko, bai, nekoa zagoen, eh? Bai, ja.